Kaixo denoi, zer moduz? Gaur ere Kamileren ipuin batekin nator? Kamile eta hartz txikiaren gaiztoaldia. Alinde petik nirena. Ea gustatzen zaizue. Egun batean, oheratzeko orduan, amatxok galdetu zion Kamileri. Kamile, ez alduzu hartz txikiarekin lo egin behar gaur? Ez, erantzun zion Kamilek. Ondo da, maitia. Neska hundia zea dauneko eta ez duzu hartz txikiaren beharrik lo egiteko. Musu bat eman zion, gabon lastana, esan zion amatxo. Baina gelatik atera behartzenean, argia itxaldu aurretik, konturatu zen, Kamile gaxuan negarrez zegoela. Kamile, zer gertatzen da? Zer duzu? Galdetu zion amatxok. Hartz txikia, hasi zen negarrez. Hartz txikia? Bai, amatxo, hartz txikia, gaiztotu eginda. Gaiztotu egin dela. Baina, zer egin du ba? Ez du ezer egin. Eta zergatik diozu gaiztotu egin dela ba? Amatxo, hartz txikiak, gaizki begiratzen dit. Gaiztoa aurpegiarekin begiratzen dit. Baina non dago hartz txikia, galdetu dio amatxok. Lorategian atzealdean, ostopilan azpian. Zakarrontzira bota nahi nuen, baina aurpegi gaiztoakin begiratu dit eta ez naiz ausartu. Amatxo eta Kamile lorategira irten dira, eta hantxe ostopilaren azpian aurkitu du amatxok hartz txikia. Oh, hartz txiki gaxua, begi bat galdu du, esan du amatxok. Pirata gaiztoa bezalakoa da, begira, nola da, beta bakarra da, esan du Kamilek. Ez, esan du amatxok irribarrez, begi bakarra, begi bat falta zaio, horixe da dena, Kamile. Bai, horixe dela dena, oiukatu dio Kamilek. Ez, guain begi bakarra da eta gaiztua da, ez da gehiago nere hartz txikia izango, ez dut gehiago maiteko. Aber, Kamile, esan dio amatxok orduan, zu erortzen zarenean eta min hartzen duzunean, ez zara gaizto bihurtzen ez da? Ez. Horrelakoetan, nire maite kutxuna izaten jarraitzen duzu, eta musu asko ematen dizkizut ez da? Bai, erantzun dio Kamilek. Hartz txikiai gauza bera gertatu zaio, mina hartu du, begi bat galdu du, baina ez da gaiztua. Ondo begiratzen badiozu, triste xamar dagola dirudi. Kamile poliki hurbildu da hartz txikiaren gana. Bai, amatxo, apurtxo bat, esan du. Triste dagoela dirudi. Eta non dago begia, Kamile? Tximinian. Hartu hartz txikia besotan eta guazen egon gelara. Josi egingo diot, esan dio amatxok. Eta handi gutxira, amatxok sofa hundian eserita begia josi dio hartz txikiri. Ara, lehen bezalako xia dago orain. Kamile oso pozik dau, eta hartz txikia besotan hartuta musu handi bat eman dio. Barkatu maitia, begi bat falta zaizunean ere, maite zaitut. Baina badakizu ze hartz txiki, bi begiekin asko zere politago zaude. Eta alabazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo pasa.